Bikinien pasarela gorputzak eguzkitan eta hondartzak beteta. Bero aztertzen astuta geneukan eta baten batek argazkia ere atera dio momentuari. Gaur etorri zarete lehenengo hondartzara? Bai, gaur izan da lehen aldia. Se está divinamente. Si estaremos a 27 a 30, ¿cuándo estamos? Baereagako hondartzan 22 gradura egon dira, krema bota ostean uretara sartzeko giro paregabea. Noiz benka bainutxo hartzea, 15 minutura edo, hori bai krema ondo emandat. Txikiak jolasean... Harrapatu karamarroak. Eta nagusiak toailatik mugitu barik. Eguzkitan egotea, toailan eta mugitu gabe. Ni morena jatxea nahi dut, eta guapoa. Poderse moreno más. Más todavía. Sí. Bilbon 25 gradurekin baten bat eguzkitatik ihesi ibili bada ere. Ez gustatzen eguzkia. Gehienak eguzki gogo zeuden, batez ere errekan ibiltzeko piraguak alokatzen dituztenak. Ordu basan, bo egartzen ari zan, eguraldi txarra guretzako da, bueno, katastrofe bat. Donostian ere 22 gradurekin 11 plan. Bueno, gaur paseatzeko oso ongi. Guain pintxo bateo beste hartuta etxea. Eta gamarran 29 gradurekin denak igerilekuan sartuta. Ura den guztia balio du. Ki? Ba, plan primerakoa, babos. Biharko bero handiagoa iragarri dute. Mañana otra vez aquí. Eta aprobetsatzea komeni da giro ederra ulainotu arte.